Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur frakzioen adibide batzuk ikusiko ditugu. Adiketa honetan egin beharko dugun gauza bakarra da frakzio hauek biderkatu edo zatitu, hemen ikusten dugun bezala. Beraz, honetatik hasiko gara. Lehendabizi, gogoratu, biderketa bat dugunean, frakzioetan beti zuzenki biderkatu egin behar da. Beraz, gezia horrelak izango dira biderkatzeko. Beraz, bat bider 0 egin beharko dugu eta 3 bider 6. Beraz, bat bider 0 zati 3 bider 6, berdin 0 zati 18 eta 0 dugunez hemen 0 izango da. Hemen berdin, biderketa, beraz, geziak berdin, zentsu honetan. Egin beharko dugu 2 bider 2 zati 3 bider 7. Lau, zati, 21. Hemen, zatike bat dugu. Hemen geziak ez doiez zuzenki, baizik eta gurutzatuta doiez. Beraz, egin beharko duguna, 13 bider 10 egin eta 5 zati 5. Karo, eta gero zein jartzen dugu goian eta zein jartzen dugu behan, ba gero alterantziz egin beharko dugu. Geziak berriz gurutzatu egin beharko dira. Beraz, egin beharko dugu 13 bider 10, hemen goian, zati, 5 bider 5 hemen behan. Beraz, 130 zati, 25. Izango itxateke emaitza. Hemen 3 biderketa ditugu, beraz, egin dezakegu edo zuzenean edo zatika. Beraz, hau lehen da bizi eta gero bider hau, edo, egin dezakegu, hau lehen da bi hauek, edo, egin, hau honekin eta gero honekin, hori berdin dio. Baina, eta ere egin dezakegu zuzenean. Beraz, hemen zuzenean ingo ditugu, beraz, jarriko dugu, 3 bider 1 bider 2, zati, 5 bider 5 bider 3. 3 bider 1 bider 2, 6 izango da, hemen izango genuke 25 bider 3, izango genuke 25 hemen 5, bat daramagu 6 zazpi. 6 zati, 75. Hemen, adibide hau, hemen 3 bat, ez dakit nondik ikusten dan, izango dugu, 3 zati 5 bider 2 zati 1,3. Hemen berdin, entzakegu hau lehenengo, edo hauek, eta gero biderkatu besteengatik. Hemen gogoratu, bi dugunean, hemen zati bat bezala egingo dugu, 2 zati bat edo 2 jartzea gauza bera izango itxateke. Beraz, hemen ingo duguna, lehenengo poliki ingo dugu. Lehenengo ingo dugu zati hau. Ingo dugu 3 bider 2, zati 5 bider 1, zati 1, zati 3. Hemen egiten badugu izango da 6 zati 5, zati 1, zati 3, eta hemen, beti bezala, lehen bezala, gurutzetu, beraz, hemen sortzi, poliki ingo dugu 6 bider 3, zati 5, bider 1, berdin, emezortzi zati 5. Hemen jau luzetxo da. Ikusten dugunez hemen parentesiak jarrita ditugu, beraz egin beharko dugun lehen gauza da parentesi artean duguna. Beraz hau, gogoratu, geziak holan doazela eta zatiketa doazenean, holan. Eta gero, buelta emun. Beraz, poliki, 6 bider 2, zati, 12 bider 4. Zati, 3 bider 2, zati, 3 bider 4. Beraz, 12, zati, 48, zati, 6, zati, 12. Oin berdin, oin gutxabetu egin behar ditugu. 12 bider 12, 154, zati, 8, hogei daramagu, 248. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik, eta goratu, zaizo zailetan, eta web horrian jarraitu jakindun.